Bueno, basinta ebakitze horrekin jaia astera doa, eskerrik asko. Aldu nagusia, alkatea, ikastolen elkarteko presidentea eta ordezkariak, Larramendi ikastolako arduradun guztiak, agintariak, eta horrezareten guztiok, jaun andreok, egunon guztioi. Beti da pozgarria hezkuntzari lotutako jaietan parte hartzea. Euskarari bultzada berri bat emateko helburua duten jaietan. Gizarte bezala, argi dugu, zeintzuk diren gure helburuak. Guztion aleginari esker, gure seme alaben hezkuntza kalitatea hobetzea. Bizitzak jarriko dizkien erronkei aurre egiten jakin dezaten modu autonomo batean. Beti ere, euskara oinarria izanik. Gaurko bezalako ekitaldiek arnaz ematen diete helburu hoiei. Jaia antolatu dutenei esker, baina bereziki Mungiara hurbilduko diren milaka familien konplizitatearekin. Hala ere, laguntza eta babesa ez ezik, hezkuntza komunitatea osatzen dugunok, badugu zer esana ere, eta batez ere zeregina. Euskal gizarte honek asko eskatzen die hezkuntza eragilei. Azken 35 urteetan erakutsi baitute denon artean egindako lana ona izan dela. Beti ere, etengabeko hobekuntza bilatu behar duen euskal hezkuntza sistemak ibilbide luzea du bere gain. Ibilbide luzea eta arrakastatsua. Zergatik, euskal familiak garrantzi ematen diolako seme-alaben formazioari. Eta gure aurrekoek hartutako erabakiak aintzat hartuta, egindakoaren gainean eraiki dugulako. Ezer desaustatu gabe. Horren adibide dugu, gaur egun, guri ikasleek ikasten duten edukia. Hezkuntza eragile guztien parte hartzearekin zehaztu ditugu eredua, edukiak, kurrikulumak. Eta bide horretatik jarraitu behar dugu. Orain dela aste batzuk, ikastolen jardunaldi pedagogikoak izan ziren, eta aukera paregabea egon zen eremu pedagogikoaren inguruko hausnarketa, elkarlana eta kontrastea egiteko. Horrekin batera, aurrera eramaten ari zareten pedagogia eraldatzailea, eta horri lotuta dauden hainbat elementu. Guk ere, hezkuntza eredua eraldatzailearen beharra aldarrikatu dugu, eta aldarrikatzen dugu, eta aurreko legealditik lanean ari gara. Metodologiak eta ebaluatzeko moduak, gure ikasleen beharretara egokitu behar dira. Haiek ikaste prozesuaren protagonistak izan daitezen. Eta ebaluazioa hitz egiten dugunean, gure ebaluazio sistema propioa ari gara. Egiten dugun lana hobetzeko asmoarekin, gure ikasleen ibilbidea egokia den ala ez ezagutzea beharrezkoa delako, hartu beharreko erabakiak hartu ahal izateko, eta hau guztia gure ebaluazio sistema propioaren bitartez. Eta hori ere, denon artean egin behar dugu, haientzako eta familientzako baliogarria delako. Ikaslearen eta ikastetxearen ibilbidea aztertu, ikasle eta zentroaren nondik norakoak hobetzeko helburu bakarrarekin. Ulertu dezagun, ebaluazioa hobetzeko aukera bezala. Hori da gure helburua. Horrela ulertu behar dugu denok, familiek, ikasleek, hezkuntza eragileek eta administrazioak. Helburu bakarra gure seme-alaben ongizatea da. Legealdi berri bat hasi dugun arren, ez gara berriak honetan. Elkarlana landu dugu aurrekoan ere. Eta horretatik abiatuz, erronka nagusitzat hartu dugu eragile guztien arteko iritzi, behar, pentsamendu edo borondatearen inguruan eraikitzea. Azkeneko aste edo hilabetetan, asko hitz egin da edo askok hitz egin dute hezkuntza sistemari buruz, baina ez denak modu eraikitzaile batean. Gaur hemen asko eta asko batu gara, eta probotxatu nahiko nuke aldarrikatzeko hezkuntza ezin dela tresna bezala erabili. Ez da tresna politikotzat hartu behar. Hezkuntzak batu egin behar gaitu. Gure etorkizuna, gure ondoren etorriko diren gazteek, baloretan, oinarritutako gizartea sendotu dezaten.
adostasuna da bidea, guztion arteko akordioa eta horretarako prez egon behar dugu. Hori da gobernuaren konpromisoa eta erronka, eta honetan denok parte hartu behar dugu, eta guztion arteko akordioak eta adostasunak lortu. Hori da gure hezkuntza sistema egituratzeko eta indartzeko modua. Etorkizuneko hezkuntza legean garatuko diren alderdien inguruko oinarrizko akordioa lortu behar dugu. Hor dugu erronka, herri erronka, eta horretan guztiok gara arduradun. Jaularitzak adostasunaren alde aspalditik egiten duen deiari erantzuna ematen diotenak ongi etorriak izango dira beti. Gozatzen zuen eguna eta jaia.